Palestinan, gose ziltzen ari dira. Badakizu zer den gosea? Gosea, jateko beharraren lehenengo deia da. Baina janaririk ez dagoenean zer? Zein da gorputzaren erreakzioa? Zer gertatzen da gorputzean? Lehenengo 24 orduetan, odolean gordeta dagoen azukrea glukogenoa kontsumitzen hasten da. 3 egun jangabe pasatu eta gero, jada ez dago glukogenorik. Zelulak ezin dira elikatu, eta energia sortu ahal izateko alternatiba gisa koipea erretzen du. Eta koipe hori zetonetan bihurtzen da garuna elikatu ahal izateko. Biziraupen fasea deitzen zaio horri. 3 edo 5 egun jangabe egon ondoren, giharra galtzen hasten da. Energia mantentzeko, bizirauteko, hanketako, besoetako eta bihotzeko ehuna inkluso kontsumitzen du gorputzak. Jada ez dago nondik energia atera. Fase horretan, ez dago ezta negar egiteko indarrik.